Lau urterekin prestatu nuen lehenengo zoiaskoa, bostekin suflea. Ideia ugari ditu. Sormena gorrezina dut. Baina ez dauka jatetxerik. Gure jatetxeko espezialitateak dira, xerra patatekin, saltxitzak patatekin eta butifarra patatekin. Mil esker. Jatetxe ugari ditu. Hau ez da nahikoa. Ezin dutu da berriko kartan hau aurkeztu. Baina ez dauka ideia berririk. Lau jatetxetik bota zaituzte. Ez dute nire lan aulartzen, ez errer ez? Ezin, ez dekoa da. Nork egin du hau? Ikusten duzu horko pintorean. Pintoreak? Komedia frantxez gozoa. Biar sortzietan kargon. Oso berandu da. Sortziak eta bidira? Eta zer esan dut nik, berandu zatoz. Intokableren produktoreen eskutik. Bizar bat galdu. Eta kalean zaude. Nireak egin du. Jean Reno. Asko zobeto dago tipulinik abe. Isilik. Michel Jun. Santiago Segura. Badakit nola jarduten duen Alexandre. Baina Alexandre neu naiz. Eta zer? Ez du zer ikusirik? Txefa. Jarraitu. Laster zinematan.